Mi gente sin casa. Casa sin gente. Mi gente sin casa. Behin eta berriz, onartezina den errealitatearekin topo egiten dugu. 6 familia adingabeekin kalean bizirauten ari dira Iruñan eta inguruan. Egoera honen aurrean, udalak beste alde batera begiratzen jarraitzen du, arazo hau ez dela unean unekoa edo kasualitatea, baizik eta egiturazkoa dela aitortu gabe. Gure galdera da, noiz arte egongo da itxita Iruñeko udaleko bazterketa larriaren arloa zaurgarrienentzat, onartezina eta kezkagarria da gaur egun ez ematea hitzordurik, eta arreta egokirik ere, zapateria 40ko bulegoetara joaten direnei. Horregatik guztiagatik, udal guztiai zehazki Iruñeko udalari, gizarte eskubideen departamentuari eta erakunde arduradun guztiei honako hau eskatzen diegu. Bermatzea bazterketa larriaren arlotik, auzoko unitateetatik eta oinarrizko gizarte zerbitzutatik kalean dauden edo zaurgarritasun egoeran dauden pertsona guztien arreta. Harrera egitura duin eta iraunkor baten beharrelako irekiera kalean dauden familientzat eta pertsonentzat. Arrazakeria instituzionalaren eta bazterketa sozialaren aurkako konpromezu argia, jatorria edozein dela ere pertsona guztiek oinarrizko eskubideak eskuratzeko bermea. Instituzioek abandonatzen duten bitartean, guk beti antolatzen jarraituko dugu, elkarren arteko laguntza sarea josten. Familia batek ere ez duelako kalean lo egin behar, duintasuna baita negozioa. Discrimina.